Kaixo, Maitane Krutxaga naiz, eta seigarren bidalketako azalpen bideoa izango da hau, ebaluazio estrategiaren evidentziatzea. Aurrebaluazioari dagokionez, ikaslei aurkeztuko zaien erronkan, Donostiako Nazioarteko Zinemaldian parte hartuko duten filmak aurkezteko liburuxka diseinatu beharko dute, eta nire modulan, liburuxkan agertuko diren filmen irudiak sortuko dituzte Photoshop programa baliatuz. Jarduera honetan selekzio datuak nola egin landuz. Orduan, aurre ezagutzak neurtzeko kajut bat diseinatzen diet, erronka martxan jarri aurretik beharrezko edukien ezagutza badutela ziurtatzeko. Eta kajuteek evidentziak Excel formatuan gordetzeko aukera ematen digu. Moodlean sortutako atalean izango dute eskuragarri, eta hori da. Eta hemen txek urte kajuta eta hau izango dira aurkituko duten galdetegia. Feedbacka ebaluazioa eta feedbackari dagokionez, tresna digital bidezko ebaluazio formatiboaren estrategiari dagokionez, ikasleen ezagutza mailaren evoluzioa neurtzeko modeleko txostena baliatuko dut, eta bertan agerraldiei eta jarduera osaketari eta estatistikai reparatuko diet. Hauek izango dira aztertuko ditudan esparruak, eta tresna digital bidezko feedbackari dagokionez, ikasleen beraien feedback hori jasotzeko modeleko bidalketako kalifikazio eta feedback aukerak erabiliko ditut. Ikasleek feedback hau eskura izango dute eta momentuan ikusi ahal izango dutelako.